mendebaldeko biztanle privilegiatoa. Zu, zoriontsu zarena Kalifornia furgoneta erosi eta Machu Picchura joatearekin. Zu, gertatzen zaizun gauzarik kitzikagarriena zure anonimotasunetik Twitterreko eztabaida batean parte hartzea dena. Zu, bere bizitzaren kontrola duela uste duen gizon edo emakume txuri inusentea. Zu, esna zaitez behingoz. Kolpez kolpeko ikerketa ekipoak lortu du gure bizitzetako ariak benetan mugitzen dituzten gana jotzea. Inkognitoki sartu gara gure etorkizun hurbila erabakiko dutenen egoitzan. Hauxe duzue bertatik ateratako dokumentu esklusiboa. Hauxe duzue, alabi, alabin bomba! Bueno, ongi etorri denok, badakizue gaur erabaki behar dugu ze neurri hartuko dugun mendik aurrera, ezta? Bueno, gaur berrikuntza bezala daukagun gurekin mediko bat. Noski, herritarrek pentsaz dezaten zientzialariei kasurik egiten ez digula. Bueno, tira, aurkeztu zure burua, mesedez. Bai, kaixo denoi, ni Aizea de la Calle naiz, medikoa eta epidemiologoa. Harvarden ikasi ondoren Afrikan egon naiz, azkeneko 25 urtetan epidemiak aztertzen, eta gaina espezializatuta... Bai, oso ondo, oso interesgarria, zorionak eta bar, baina az gaitezen ja, ze nik nire taberna ireki bat, Bai, eta nik manikura egiteko hitzordua daukat hartuta. Idazkari Andereak, eta dauzkadatuak, mesedez esan? Bai, ni esker datuak hemen ditut, banituen bintzat, indezentzia, inzidentzia metatua igo egin da, ez, barkatu, jaitsi egin da. Jaitsi egin da, azken egunotan, jaitsi egin da. Igo, ala jaitsi. Aklaratu zekaz? Ba, egia esan da, ez dakit, grafiko hauek, nahasgarri xamarrak dira. Nik literatura hispanikoa ikasi nuen unibertsitatean. Alare, ezin erlaxatu, ni presidentea naizenez, erabakitzen dut oraindikan pasaportea eskatu behar dara, leku guztietara sartzeko. Baina jaun Andreak, komunitate zientifikoa ados dago, neurri horre, pasaporteren neurriak ez duela balio inzidentzia jeisteko alperrikako neurria dela. Komunitate zientifikoa, komunitate txorrada dari, osea, a ber, ni Ostalalitza Elkarteko presidentea naizen inean, erabat ados, nago nire homonimoarekin, Ba, eskerrik asko, pozgarria da benetan hori entzutea gure ekonomiaren zutabeetako aditu batek esan da gehien bat. Horretarako gaude presidenta txikorena. Bueno, nik proposatu nahiko nuke taberna, kirondegi eta barretaz gain, ezta? Etxera sartzeko ere eskatzea pasaportea. Ba, oso ideia ona, bai hoixe. Nola dakizu zurekin bizi den hori txertatuta dagoen, ala ez dagoen? Hoixe? Akaso berarekin zeuden jarri zenuenean? Hori. Bai? Aha. Epaileak bertan bera utzi du pasaportearen derrigortasuna. Berdin du. Horrez gain, hainbat ikerketek diote benetan COVID-a geratzeko, pandemia hau geratzeko, lorontzi bat buruan jarrita, akabo arazoak. Nola? Ze ikerketak barkatu eske ni arpidetuta nago revista zientifiko guztietara, eta nik ez dut inon olakorik ikusi, Barkatu baino gauza batzuk ezin dira esan sekretu izugarrizko ikaragarrizkoak eta mundialak direlako, top sekret. Bai, baina lorontzi bat? A ber, presidenteak ala esaten badio, ala izagoa, ezta? Esan nahi, noiztik agintariek esaten digutek ez horrek. Ni lorontzia buruan gainean jartzen dute. Nire bai, lorontziek salbatuko dituzte. Bai, venga, gora lorontziak. Azkenean tunelaren bukaeran argia, gora lorontziak. Baina nonek ez du zentzurik, Kabezia! Ez
du zentzurik ez duenak, da ituren eta zubietan kriston juerga gioan egotea, eta bitartean United Statesen Milton, hiltzaigu, zehazki, Milton, Mel. Zakizu zein da Milton Mel? Bueno, marmotaren eguna filma seguruen ikusi duzue denok, ez da? Bueno, bertan agertzen da marmota, historia da. Marmota hori ateratzen da urtero otsailaren 2, bai? Ateratzen da otsailaren 2 eta arek bere itzala ikusten badu, eta neguak oraindikan 6 aste iraungo duela. Ez badu itzalik ikusten, udaberria segituan dela. Zegertatu da Milton Melekin? Atzo, ordu batzuk atera baino lehen, ziplo, hil egin da. Irakurketa? Ordu ez da atera. Ez da atera, hil egin da atera baino lehen. Ja, eta supuesto hori ez dute Winter is coming. Nola esango zenuke zukuri ingelesez? Winter is coming. Winter is coming. Orduan, inoiz gertatu zaie, ez ateratzea? Ez. Tatzeko aten ordezkorik? Ez. A ber, Etzan dirurik egun gorta. bizitza basotia da, Milton Mel. Bat eta bakarra. Horrek esan nahi du negoa luze. Apokalipsia bat horrela. Esan ditek. 3., 4., 5. mundu gerra. Baita ere. Ze ondo, Milton Mel. Jongo bera iturenea berriro. Mozorrotzen gara beretaz. Denak COVID-aren inguruan mozorrotu bartzinaten, aurten ez, Milton Meletaz. Baina, bueno, zer iruditzen zaizue, guk ezakigu negua datorren, udaberria datorren, berdintzaigu, jarraituko dugulako, baina garrantzitsuena, astelenean, zer? Eta bai, gaurkoan ere, astelena da. Gogotsu, indartsu, irrifarrez, eta asteartean? Eta gaur, asteartea da. Astelenean eskaz, asteartean hori, eta asteartean hori bakarrik? Eta gaur, Egunero. asteartea da. Hori, ederki hasi genuela astea eta itxura ere bikaina duela, ez da? Bai? Bueno, Zuk badiazu? Bai, bagera pixka bat lasaiago gaude, ez? Astean lehenean ematen zuen luzatu egingo zutela pasaportearen derrigortasuna eta zeak, epaitegiak esan die ez, baina gainera haiek egindako trampa bat erabiliz arrazoitzeko, ez? Osea, erabaki zuten ez zituztela positiboak kontatuko eta epaitegiak esan omen diete asko jetxi da. Asko zure jende gutxiko gaixotzen ari da. Pentsatu nahi dut, neurtzen dituztela baita ere ospitaleratuak eta hildakoak. Baina erabili duten arrazoi nagusia da, bueno, zuek emandako datuen arabera, asko zure gutxiago dira kutsatutakoak, beraz, haiek bere buruai egindako trampak euren kontra bihurtu da, bueno. Kontra edauzkalo, ez? Egia da, auzitegiak esan duela bertan bera geratuko zela, ja bertan bera geratua dago, kontua da, eta inzidentzia altutuko balitz, igoera izango balu berriro, berriz bueltatuko litzateke, oia da auzitegi batek esaten dunean, ez dauka zentzurik, nola bueltatu horra? Baina, bueno, beti esan izan dugu, ez dako zentzurik esaldi horrek, ez? Gure antzerkitxo horretan horrela bokatu dugu. Ez dauka zentzurik, baina ez dauka zentzurik eta horrela jarraitzen dugu, ez hainbat gauzek ez daukatzen zentzurik. Muxukoak ere kalean askok esaten dute. Komunitate zientifikoak esaten du. Zientzialari ugarik esaten dute, ez da, miren, zu Afrikan hainbeste denbora pasa eta gero pandemian, zientzialari ugarik esaten dute, muxukoak kalean ibiltzeak ere ez daukala inongo eraginik ikusi dan bezala, baina hori ere luzatu dute. Bai, zerbait egiten ari direnaren sensazio hori eman nahi horretan egite dituzte zentzugabeko hainbat gauza eta hartu arazi dizkigute neurri pila bat zentzurik ez dutena, baina, bueno, gutxienez, pasaportea ez dutenak, orain joan ahal izango dute pertsona normalak bailiran hainbat tokietara, ez da. Bueno, jokoa aretoetara ez da arazorik izan inoiz sartzeko. Bai, gai horri buruz geroxeago garapentxo bat egingo dugu, zeren oso gai interesgarria da, joko aretoetan orain arte, joko aretoetaz ez gara gogoratu ere egin, ez da?
Tira, ala eta guziz ere, aste honen gora berak ikusi duzuen aroak zenbait paso eman dizkiola, kolpez kolpe albistegiari, ikusten da ez dakagula kriston baliabide poltsa, baina izue, astelenetan zer da albiste? Astelena dela. Aste honetan ziurtagiriaren kasi hileta elizkizuna, baina gauzak nola dauden, Gasteiztik, zuzenean, estilanao, zer gertatzen da guztionekin, COVID-a zertan da momentu honetan. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak atzera bota du Eusko Jaurlaritzak COVID ziurtagiriaren indarraldia mantentzeko eta beste espazioetara zabaltzeko eskaera. Erabaki hori hartzeko kontuan izan duen lehenengo arrazoi edo eman duen arrazoi nagusia ez dagoela nahikoa ebidentzia zientifikorik hori justifikatzeko izan da eta bestetik gaur egungo egoera epidemiologikoa ere kontuan hartu dute. Izan ere, egungo egoera oberantz doa eta intzidentzia baita oberantz doa. Horrez gain, ospitaletako presioa ere arintzen ari da. Ondorioz, gaueko aisialdiko zeinbait establezimenduetan eta 50 mahaikide dituzten jatetxeetan soilik eskatuko dute COVID ziurtagiria Euskal Autonomia Erkidegoan. Horren arira, Eusko Jaurlaritzak ez du ontzat hartu erabakia, baina ez du helegiterik aurkeztuko. Bestalde, Osasun Publikoko Batzordeak berriro izango du mahai gainean musukoa kanpoaldean erabiltzeko derrigortzen zuen lege dekretua, diputatuen kongresuak oniritzia eman ostean. Izan ere, Madrilek, Galiziak, Gaztela eta Leonek eta Gaztela-Mantxak uste dute testuinguru honetan ez duela zentzurik neurria mantentzea, eta gaia beraz lurralde arteko batzordean eztabaidatuko dute. Eztabaidatu eta eztabaidatu. Azken aldi honetan besterik ez dugu ikusten eta esan duen bezala ekinek joko aretoetan. Hor izan zen ez da, azken ez usteko azken egunetan joko aretoetan ere. Orain artez. Bueno, ez dakigu joko aretoetan, baina dakiguna da ostalaritzan zer, ekinei asutan dago, zer ekinei gertatzen da joko aretoekin. Txiste txarra bat egiteran ninduan. Bota txistea! Joko aretoetan, egunero joaten geratzen zu, aipatu, ez zigute, baina guk bazpare, ez dugu ezer esan. Ez dugu ezer esan, bazpare, honetaz ez dugu. Ez gela joaten, ez gela joaten. Ez gela joaten. Baina ez da, ikaragarria da, ez da. Taberna batera joateko, bai. Antzoki batera joateko, bai. Joko aretotara ez. Horrez zintzak utxatu. Imaginatu zer argudio klase dago, no? Ez ni pena daukat, batetik, ordutegi izaten dute, abantailarik, eta hor jakin ezkero, oraindik ez dakit ez dute zer esan, ze bestela populazioaren zati handi bat. Baina, kaso botelloia joko aretoetan. Baina joko aretoan akabera ere izan ziteken, ez? Jokorako asmonik ez du jendez betetzeko. Aukera bat galdu dugu, hori izan nahi duen. Itxoi, nua indikan berrartu ezakatu. Barkatu, naroari hitzak kendu diot, naroa berriz beti da, ongi Zure txisteak beti dira ongi etorriak, ekine. Baina, esan da bezala, joko aretoetan, hoixe, aukera galdu dugu, edo agian oraindik ez boikoterako beti da garaia eta. Baina, benetan, pandemia honetan zeintzuk haserre asko eta batzutan arrazoi handiarekin ostalariak, zer diote? I'm in my pain with his fingers, singing my life with his blood. Nik uste dut urte bi hauetan bakarrik tabernarientzat izan dire kalteak, ez? Ze ikusi dugu garraio publikan ez dira neurriak hartu, metroan bez, futbolean, saskibaloian, kirole jente asko mugitzen duen kirol guztietan ez dira neurriak hartu. Bakarrik gure kontra, eta bueno, ez dakit horren atzean zeo zer gehiago dagoen, espero dugu ezetz, baina ez da normala, ze azkenean izan gara zigortuenak, baina ez bakarrik estatu osoan zehar guk izan gara zigortuenak eta hemen datuak txarrenak izan dira. Osea, argi eta garbi geratu inda 2 urte pasatak egindako guztia ez du esatarako balio. Ze gainera ematen dugu berrio gauzela txarto, orduan gertatzen dena da haiek ez dauketela gugaz adibidez ez dutela inoiz hitz egin. Y todo esto ha sucedido de manera especial en nuestro sector, el máximo afectado por las restricciones. La canción Killing Me Softly, matándome suavemente. Una canción que el sector quiere convertir en canción protesta y dedicarla con todo el cariño de la hostelería al gobierno de Navarra. Hil nazazu lehunki, ez da Killing Me Softly, horixe baita esaten dutena.
pixkanaka leunki goxo-goxo, baina hiltzen ari direla Bizkaian hasi eta Iruñako ostalariak ere antzeko. Jabetu zate, naroak tesa baino hobea hozkatu duela. Difugiz, ez dakit noren abestiaren izenburua. Froga bat egingo dugu? Ai, ze barragarria. Esan zu, Kill Me Softly. Kill Me Softly. Kaointze. Kill Me Softly. Zezate gara. Dori, miren, ez dutela ondo ikusten. Bueno, ze ondo txistia, bai, txarra, eta ze. Hemen txegaude, gure ingeles klaseak ikastolakoak, etekina atera behar, oie denai. Baina, bueno, aurrea jarraitu dezagun. Bai, izan ere, ekinek esaten dit, bai, goazen aurrera, nire tartea nahi dulako. Bere tartea, berea, ekin doktorea. Eta aurreratu diet platokideei, gaur jantzita banator egurra mateko prest. Eta zerbait esateko beharra sentitzen badute, aukera eman dit horretarako. Zertaz hitz egingo dizugu gaur? Eurovision. Badakizu zer den Eurovision? Bai, Eurovisioni buruz hitz egingo dizugu, baina azkar batean, telematikoki, telegrafikoki, hasteko eta behin, Eurovision horretara joateko, Euskal Herriko ordezkaritzarik oraindik ezin dugu hautatu. Horretarako burujabetza lortu beharko genukelako, burujabetza nahi ote dugu horra joateko, hori beste galdera bat izango da, beste egun baterako utziko duguna. Baina guazen gauza aktualei heltzera. Aurtengo Eurovisioko ordezkaritza hori ze pasatzen da, Tesa? Ez, esan dezakegu ja edo gero. Esan, bota. Ez, zuek esan duzu ez dagoela ordezkaritzarik, baina eta inxungerez joan izan badalira, euskeraren presentzia behintzat bermatuko zuten. Ez dago mugarik esatzen. Bai, baina spoiler lan ari zara egiten eta ez izut utziko. Atera zaizu barrutik, bai, egia da. Eta horretara joan aurretik esango dizuet, bai, egia da. Estatu Espainiarreko ordezkaritza hori hautatzeko supergala bat antolatu dute, besteak beste, bertan izan dira, galiziarrak. Eta katalanak. Bai, banekien hau gustatuko zitzaiela. Nire gehiago. Eta ikusten dituzuen, nota hauek. Galiziarrena gehiago gustatzen zaitu. Bai, ederki. Hala ere, bozketa pasa da, Tesa? Telefonoz deitu zenezaken. Ez. Oie diru hau ez. Bai. Oh my god. Bona izue, baina aipatu dizkizuet, galiziarrak, makumeak, katalanak, makumeak, zeinek irabazi zuen? Ipa irabazi zuen Chanelek. Barkatu, Tesa harrapatu dugu dantzan lararaman festara. Eta Ibai. Edo nola ere, begibistakoa zen, Galiziarrak bazirudien euraz iguazela, ez? Anistasuna, tradiziozko folkloreari heldutako abesti bat aktualizatuta, ez? Gaur egongo kultur osasuna eta beste, Kataluniatik zetozenak ikuspuntu eta mezu feminista horrekin bazirudien bazijoala, ez? Nola baiteko tono itxurosoa hartzen, baina ez. Zein hautatu, izugarrizko polemika egon da, ez dizu kronika guztia egingo horretarako kate espainola dauzkazue, eta hau ez da kate espainola. Baina, gauza interesgarri bat aterako dugu. Nork eman zien sarian, nor zebilen tinglado guztia zuzentzen aurrera, mesaz. Chanel, por favor, nuestra ganadora del Benidorm Fest y por lo tanto representante
de España. Eta esango duzu ezena, tipo hori. Nik ere ez dut oso ondo gogoan, 7 egun bakarrik pase zituelako ministro karguan. Uste dute munduko marka hausi zuela, Ana Rosaren edo beste hainbat programatan hain ezaguna egin zen, kazetari profesionalak gai oso sakonak aztertzen zituena, eta bere esaldi bat berreskuratu nahi dugu, pantailara ekar dezagun, eta hor ikusten duzue. Gobernuak aitortzen du, ministro izan den hau, 7 egunez izan dugun hau, dagoeneko ez dela eta izugarrizko saraua montatzen dela. Baina importanteena, hau Espainian bakarrik gertatzen da. Beraz, zer espezatzen duten? Alako aurkezle naroak itza. Nik itza eske, biatza altxatu behar dugu. Esan dezunean, zen atza barkatu behatza, etzaitiri xenanka. Nere galdera da, Maxin Huerta esan dezu, baina burura etorri zait, eta datorren urtean bate daki Jonan Fernandez? Bai, ez nizuen hori aipatu nahi ez, urrutitik zin, ote izango te da alako aurkezpen garrantzitsu egiten zebilen hori, izena ez dut aipatu nahi izan, baina badazpada, gogoan ardezazuen naroak esan dizue, zein den ordezkari txit goren hau, edo nola ere, konturatzen zarete, sare sozialetan zen olako zalaparta dagoen, eta garailek euren Twitter kontua bertan bere ere utzi behar izan dute, hau ez da edo nolakoa. Gauza da, nik uste honezkero ospe gehiago badutela, garaile izan ez direnek eta garailek berriz etorkizun akaso ilun xamarra izango dutela. Gauza hauek aipatuta, esango dizuegu, eta zer ari zen gertatzen era berean estatu Espainiarrean, esate baterako Madrilen. Horixe, zer gertatzen ari zen eraberean gau horretan, ikusi duzu izugarrizko jendetza Madrilen eta besteak beste, arto mutikoak, herriot propaganda eta dagoeneko kolaborazio iraunkorrak egiten dituzten emakumezko abeslari eta sortzaileak ere oholtza gainean. Beraz, esan beharra dago, itxaropen izpiren bat geratzen dela, hitza eskatzen ari dira? Ez, Ibairentzat. Eskerrik asko. Ez horregatik. Ken baja. Ez, nik gauza txiki bat, Tasungeiraz, galegoak, mundialak, baina niri, kontrasankorra iruditzen zait, Espainiak eramatea Tasungeiraz, behintzat, mezu hori ez dago mugarik, Europan, ez dago, Espainiar estatuan ez dago mugarik. Ez da izango personen artean, nolako zerbait? Personen artean, kulturen artean ez dagoela mugarik, Bueno, nik esango nizueke Urkulluk berak esaten duela, dagoeneko mugak ez dira lehenagoko mugak. Akaso mugak egongo dira, baina ez lehendik fizikoki bintzat aintzat hartzen dituguna. Globalizazioa zari naiz, Arrazoi ez zuen baina muga gehiago dago. Esango nuke. Mentalak bat azera. Eta mentalak ekonomikoak ere bai, ez? Zure herriko taberna bakarrera sartzeko pasaporte eskatze dizutenean, igual mugaren bat badago. Baina Tasungeiraz. Forever. Segi ekine. Bai, egia esan da, pixka bat urrengoan ez dizuet hitzartzen utziko. Bestela, hasiko nahiz atal guztietan muturra sartzen eta... Bai, aipatu dizuet Madrilen ez, zegoela bestelako giro bat, eta giro horri segika, gaur-gaurkoz bukatzeko esango duzu, baina zer ikusi dauka gauza batek bestearekin. Egok iruditu zaidalako musika, mezuak, sare sozialak, zertan gabiltzan, egia da Rage Against the Machine, nahi baduzu esaiatu, esaten ni baino seguro ingo duzuela. Rage Against the Machine. Narba? Rage Against the Machine. Hori da. Gauza da, urte hurren borobila badakartela, eta ez direla ez estatu batuetatik
baina kostalde benetan indartsutik, eta Los Angeles inguruko musika sorkuntza, 80. hamarkada, 2000 ere bai, baina izue, badatoz bueltan, eta gainera izugarrizko gira egin asmo dute mundu mailan. Ez dakiguna da, ikusteko aukera izango ote dugun Euskal Herrian, bere garaian etorri ziren, bueno, bertan egoteko aukera izan genunok, hori gogoan izango dugu, baina gaur gorkoz, usten zaituztet, Rage Against the Machine. Fuck you, I won't do what you tell me. Fuck you, I won't do what you tell me. Fuck you, I won't do what you tell me. Fuck you, I won't do what you tell me. Fuck you, I won't do what you tell me. Fuck you, I won't do what you tell me. Fuck you, I won't do what you tell me. Fuck you, I won't do what you tell me. Motherfucker! Yeah! Rage Against the Machine, hemen ginen denak burua astinduz, Mirenek, ez? Ez zaiola gustatzen. Nik horrela talde bat hemen, amorrua makinaren kontra. Ez da oso titulo normala, ez? Oso saltzailea ez da. Horregatik dita Rage Against the Machine. Amorrua makinaren kontra. Horregatik handa. Bueno, baina orain beste gauzatek harriko izuen, naizen elkarteak gauza ikeragarri on bat eta ederra egin du. Baina azaltzeko, Gorane. Hoi esan da zer datorkizue burura. Badeno garela Gorane, Gorane maite dugula. Asako, hau Gorane. Kaixo, Gorane naiz, gogoratzen zaten nitaz Martinen laguna. Ni neska naiz eta arroxa gustatzen zait, baina ez ezkit panpina gustatzen. Nere lagun andoitzei panpinak asko gustatzen zaizkio, hau berea da. Eta arroxa gustatzen zaio, bera mutila da. Gero Martinei gustatzen zaizkio kamioiak eta gustatzen zaizkio baita ere unikornioak. Bueno, ezki gauza asko gustatzen zaizkigu. Aitziber Garmendia, baina bueno, guretzat Gorane, ikeragarria hau egia da ezaguna egin zela lehenengo monologoa edo bakarrizketa hura egin zunean eta ikeragarria ez da orain bidea hau jarraituz mezu hori zabaltzen joatea? Bai, oraindik premia handia dagoelako, oraindik ez ulertze asko daudelako, orduan holako modu xumean, simplean esplikatuta ja ulertzen hasten geran. Gaina naizen elkarteak egiten duen lan itzelarekin. Bainik oso gertuko ditut eta, bueno, sexologo pilo bat daude, lantaldean oso profesionalak eta alako mezua beharrezkoa batez ere aurrek ulertu izateko generoaren inguruko, bueno, mugak, ez daudenak, eta, bueno. Bueno, aurrek eta Eta gurasoak. Baina, bueno, esan nahi. Denak, Gorane, pixka eta azaldu izkidutzu gauza gehiago. Kontua da, nere amak izaten dirala, ze batzutan Martinek kontatzen digu nola bera jaio zenean Martina izena jarri zioten, pentsatzen zutelako neska zela, baina gero ez, gero konturatu zirela mutila zela. Eta orduan nere amak izaten du, ezke oso txikia da oraindik hori jakiteko, zen 5 urte ditu. Baina orduan, hemendik urte batzutara esaten badu, 15 urterekin esango dute. Eski orain nerabea da, eta nerabek ez dakite zer nahi duten ere. Eta esaten badu, 25 urterekin esango diote. Baina, zati ez duzu lehenago ez da, orain konturatu zea mutila zeala. Orduan noiz esan behar deu, ezke ez da errexaz matzea, ulertze ezute hau? Orain konturatu zea eta galdera da, eta noiz esaten detenean esan da ere, asko ez dute ulertu ere egingo, beraz, noiz da momentu ez da ekina? Bai, nahi esaneko gai korapilotxua bada eta oraindik ere lan asko daiteke dagoena, zeren errez hitz egin daiteke ez, bakoitzaren posizioa, bai, gertatzen dena da, gertatzen denean, bestelako realitate batekin topo egiten duzu, zenbat zailtasun, zenbat baldintza kontrako, ez zaituztela behar bezala ulertzen, eskolan akaso ez, laguntza gehiago behar izan eta
beti ere norbanakoen gogoen arabera gertatzen dela, ez? Irakasle jatorra tokatu bazaigu, begira ze ondo, eta bereziki etxetik nola abiatu, ez? Nola heldu halako egoera bati, ez ditugulako ikasiak askotan nola kudeatu, emozioak eta emoziotatik haratago joan ezkero, begira ze papeloia, ez? Ni galare, Gorane, mila esker, eskerrik asko Gorane, zenik horrela bihurtan gauzak oso ondo ulertzen ditut. Oso ondo, hori da, eta ez aurrek bakarrik lehen esan duguna. Aurrak, helduk eta denak behar ditugolakoak. Goranetxu, jarraitu. Norbeak dakienean esaten dut, dakitxo. Eta beste gauza bat, nahi amak esaten dit, kalean joanean eta pertsona bat ikusten dudanean atentzioa ematen didana, ni begiratu egiten diot. Eta begiratu egiten diot eta amak esaten dit, Gorame ez begiratu. Eta esaten dit berriz ere, Gorame que no mires, que te he dicho que no mires. Zatik ezin dut begiratu. Ni begiratzen dut ikusteko, eta ikusten dut ikasteko. Baina ezke, klaro, nik begiratzen dut normal. Begiratzen dut horrela. Arena begiratzen dut. Zerrazoi, Grazien edo joia da, momentu hori de, Gorane ez begiratu. Gorane que no mires. Eske bai, puntutxo hori badaukago, baina egia da, bere egiten dutena naturaltasunez. Agian guri falta zaiguna, ez da? Guk ez begiratu, baina atzetikan hitz egin. Hori da, araza handiena, ez da? Begira da ez, baina hitzak bai, eta horrek min gehiago. Begirada okerrarekin, baina nabaitu gabe, begiratzen ari gerala, bai. Bai, eta Goranek hau egin zuenean, egia da, izugarrizko edapena izan zuela, ez da? Eta orain naizenek hori izan du helburu eta Goranek baditu gauza gehiago esateko. Baina ezki nire amak begiratzen dut diferente. Nire amak begiratzen du horrela. Eta klaro, horrela ez da ikusten. Horrela egiten da epaitu. Begiratu behar da ikusteko eta ikasteko, ez epaitzeko. Bale, begiratu horrela, eta ikusi eta ikasi. Eta ez begiratu horrela. Eta epaitu. Ulertu ez dute hori? Mirenek esate zuen begira da oker hori, Tamalez zenbat aldiz, Ixo, ez, epaitzen naizeala. Gorana jarraitu irakasten. Beste gauza bat, gaur naizenek 2 urte egite ditu dut, nik eman nahi dizkiet eskerrak. Ze pila lagundu diote Martini eta bere familiari. Nik maite zaituztet infinito naizen, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Gorane eta evidentemente esatean bezala eskerrik asko naizen ere. Ez da guraso batek edo esango lukeen bezala, baino zelan garrantzitsua eta 2 urte eta izan dadila urte luzetarako hobe beharko ez balitz, hori izango litzatekelako seinalea sozializatuta eta ondo ulertuta dagoela, baina tamalez iruditzen zait urte luzetako beharko dugula naizen eta eskerrak daudela. Bai, behar bati erantzuteko sortutako beste bat, ez? Eta beharrezkoa den bitartean iraun behar duena. Beharrezkoa delako, oraindik ez du lertze gehiegi dagoelako, eta teorizatu dezakegulako, gutako bakaitzak teorizatu dezakegulako generoa konstruiz nola egiten dan, eta ez da gizzer, baina realitate hori bizi duen aur horrek, nerabe horrek, pertsona horrek, bere bidea egiteko laguntza behar du, eta hortarako daude. Niri hor gehien gustatzen zeana behintzat nire zeratik, eta ez da naizenen kasua bakarrik, bizipoza ere izango dugu datorren astean, baina zer nolako emaitza ematen duen, humoretik, kulturatik, sorkuntzatik, kolorea ematen, ez? Askotan gauzak asko zerrezago sartzen zaizkigulako, teorizatzea ondo dago, baina gauzak ere eguneroko bilakatzeko eta erreztasun hori emateko ere horren parte egiteko, iruditzen zait oso lan ona egiten dutela, ari direla egiten, eta, kanpaina propio ere badaukaten, erroa. Hori da, kanpaina propioa badaukate, beraz, lehenik eta behin zorionak naizen, eta eskerrik asko behon dizuela hor lanean jarraitzatekan, eta noski, kanpaina ikeragarria eta klipa, are hobegoa. Semezte guapo zauden, amak zizun esan, ama apo ez apa, erantzun zenezan, naizta ezenekien, guapa esaten, neska zinela argi, jakin zenezaken.
argia ez dagoiko liburuen jiran. Nire lagun poetak hala esan zidan, apoak ez daudela printzei begira. Hemen apoak apa biakatzen dira. Aibiotzak ikusten baldin bageneki, apoak apa izan direlako beti. Begiek begirada duten ez helburu, transformazioa guk egin behar dugu. Ama, orain arte pitidina ikusi eta mutila nintzera uste zenuten. Baina orain nire bihotza ikusten duzue eta badakizuen neska naizela. Begirune onarpen eta maitasunez ikusten zaitugula, ikusten duzunez, zarenaren ispilu eder eta ligain, zorion txuloratzen ari zara orain. Bazen behin batean, da ala ez bazan, dagoeneko ez daude gure kalabazan. Naiz ipuñekin une ederrak igaro, bizitza bezalako ipuinik ez dago. Naiz ipuñekin une ederrak igaro, bizitza bezalako ipuinik ez dago, ipuinik ez dago. Benetan politia hor txerrin izan bideoklipa itxu-itxuan ikusten, naizen berriz ere zorionak, bai, oso polit. Bueno, bidatze zion eginak, bai, zuri ere gustatzen zaizu. Bueno, jarraitengo dugu. Izugarrizko lana egiten duten batzuetatik, izugarrizko lana egiten duten beste batzuetara izan ere zinegoa martxean da dagoeneko eta guazen pixko bat ikustera. Zinegoak Bilboko LGTBI zinema eta arte eszenikoen jaialdiak iragarri du bere aurtengo orezko saria. Albertina Carri zinegile eta aktivista argentinarrak jasoko du jaialdiaren sari nagusia, eta egilearen zinema zikloa emango du egitarauaren baitan. Azaldu dutenez, haren lana etengabeko esplorazio bat da, begirada hegemonikotik kanpo geratzen den guztiari ikusgaitasuna emateko. Eta hain zuzen horregatik komenduko du Bilboko jaialdiak bere 19. edizioan. Otsailaren 28an ospatuko den inaugurazio galan izango da sari ematea, Bilboko Arriaga antzokian. Halaber, otsailaren 27an inaugurazio ekitaldiaren bezperan, Las Hijas del Fuego filma proiektatuko dute BBK aretoan. Carrik, ibilbide luzea egina du zinema zuzendari, gidoilari, ekoizle eta aktivista feminista gisa. Lehenengo urteetan zinema ikasketak bukatu eta berehala, hainbat film labur ondu zituen. Excursiones, Aurora, Historias de Argentina en vivo eta Barbie también puede estar triste 2001an, Fama 2003an, De Vuelta 2004an eta Restos 2010an. Besteak beste. Baina horien aurretikoa da egilearen lehen lan luzea, 2000 urtekoa hain zuzen. No quiero volver a casa izan zen hura, Rotterdam, Londres edo Bienako jaialdietan aukeratutakoa. Bere gurasoen bila egindako bidaiak, 1977ko diktadura militarrak baitu eta desagerrazitakoak, eragina izan zuen bere hurrengo lanetan, baina sexualitatea jorratzen duten bere lanek eraman dute zinegoakera.
Géminis, La rabia eta Las hijas del fuego lanetan jorratu du gaia besteak beste. Patroi eta jarrera normatiboen aurrean, askatasuna eta autonomia aldarrikatuz. ¿Pensaste peli nueva? Sí. Porno. Zinegoak hortxe ikusi dugu, esan duguna, ez da, ikera arrizko lana itzela egiten dutena, bere ikera, Ibai? Bai, gaina usten, zuzendari berria dakate, eta ustet, prestatu duten, iruditeri guztia eta kartelak eta bar, oinarritu dute, June Fernandez kazetariak iaz egin zuen boio iztegian, emakume lesbiana o boieren inguruan pixat euskara uztartu zebai eta euskaratik ere iztegi propio bat sortzen hortik, ez dakit zenbat hitz erabilituzte, baina bari oker da bitako bat, holakoak. Eta, euskarari ere keinutxo bat egin diote eta ni posten naiz. Zenbat lan, zenbat ekarpen, ez da? Batzutan ezkutuan geratzen direnak, baina zenbat gauza dauden hor bidean eta zenbat ekimen jendeak gogotsu lanean jarraitzen duena, ez da? Bai, gaina nazioarte mailan sekulako oihartzuna dakan festibala da eta ala jarraitu ezan, ez? Beharrezkoa dalako. Handitzen da gainera, ez? Urtetik urtera geroz eta handiagoa da. Bai, hori da. Handiagoa da. Handiagoa gaudelako. Analisi interesgarri ez. Ez, tegia da. Urtetik urtera handitzen du da. Ez, a ber, baina. Egoak ditu, banizkio. Ikustet? Ke? Etzen txori izango, venga, guazen aurrera jarraitzea. Badakizu, orain tamalez beste kontu ez zain politekin. Etzaizkit isilduko gero esate bekinek, nire tartean sartzen zeate, serio? Bueno, jarraitzen dut. Naizen eta zitzen dugu, zinegoaz ere ikusi dugu, baina orain beste kontu batzuk dakartzkitzuegu, izan ere, hauek ez dira hain onak, badakizu, Elizak eta Elizak eginiko sexu abusuak hortxe daude eztabaidagai. Orain ere kongresura eraman dituzte, izan ere behingoz ikertzen haste eskatu nahi dute, izan ere ehunka, milaka eta ez dugu jakin nahi, jakin nahi dugu, zuzenean hori zenbat izan diren, ez da? Beraz, kuadrilla hortxe dago, eskatu zaio ere Urkulluren gobernuari eskatu zaio has dadila ikerketa hori Euskal Herrian, baina, badirudi, bai Madrilen, bai hemen izatekotan ere, poliki datorrela. Esaten da, ez da, Elizarekin sartzea zaila. Poliki baino berandu datozela kontu hauek eta berandu diogunean ziurrena iraungitako auziak direlako asko eta asko. Gertatzen dena da ikertu ote diren, ala ez, ze gauza bada nork gauzatu zuen eraso hori eta beste gauza bada ze sistema osoaren barruan kokatuta zeuden pertsonek egin zituzten erasoak izan diren. Jakina delako, froga zehatzak eskutan izan gabe, jakina delako abusu guzti hauek Eliza Katolikoak egin dituela eta orain dokumentatuta egon daitezke, baina noiztikote datoz kontu hauek, ezta? Gauzak honela, Madrilen egunotan izpide bada, baina laster ere Euskal Herrira etortzen hasiko da. Zuei ez zaizu iruditzen Nafarroan zertxobait aurreratuta badoaz, Frantziako Errepublika auzo Errepublikan zerbait ere hasiak dira, Vatikanoan badirudi entzun ahal izan dugu nolabait, barkamen eskeak badaude, baina ez gehiegi busti gabe. Eta eraberean gainera, antiabortisten protestak berriz izpide izan ditugu, Gasteizen markesinetan kartelak jartzera iritsi dira, Donostian Askabide klinikan jarraitzen dute lata ematen, Gasteizen ere bai, eta eraberean egunotan immatrikulazio kontuak ere izpide izan ditugu, beraz. Oraindik ere, orain urte gutxi, jabetza publikoak edo behintzat ordura arte herritarrenak zirenak eskuratu, eta ez dakit nahiko pastel handi xamarra dagoela iruditzen zen, Bai, anti-abortisten kontu honetan oso paradogikoa da, ez dola diren bizitzaren aldekoak teorian, ez? Baina gero, heriotza mehatxoak otatzen dizkiete abortatu nahi dutenei, edo abortatzen dutenei. Eta orduan berriro ere, konturatzen zara horren atzean, ez dagoela emakumeari askatasunak kentzeko ekimen badala, ez? Emakumearen erabakitzeko askatasunik eraso egiteko beste modu bat.
bizitzaren aldekoak balira ez lukete eriotza mehatxurik egingo. Berriz ere Elizara guaz, noski, hor parean daudenak, denak errosarioakin eskuetan daude, eta lelo, bereik erabiltzen duten lelo nagusia da, zuregatik eta zure aurrarengatik errezu egingo dugu. Ze indarra duen oraindik ere, erlijioak, Eliza Katolikoak ze indarra duen gure gizartean, ustez laikoak edo diren estatuetan, horrean aipatu duekin, estatu frantsesa, estatu frantsesean orain hasi dira baita ere ikertzen, sexu abusoak eta bestelako abusoak Elizak egin dituenak eta horrela, eta 200 urte baina gehiago da errepublika bat, ez? Oso gogorra da, klub pribatu bat, non klub pribatu horretakoak euren arteko harremanak eta arautzea zilegi izan daiteken, ados egon ez egon, haiek esaten dutenakin eta ez da gizaren etorrela, baina zenolako indarra duten gizartean gure agintariak, gure ordezkari politikoak eta hor sartzeko olako beldurra eduki dezaten, ez dakit dan haiek bat egiten dutelako Elizaren isiltasun, iluntasun horretan, edo beldurra dutelako, hor sartu ezkero zer atera daiteken, baina niretzako 2022 urtean, oraindik eskatzen egon behar izatea aurren kontrako indarkeri sexuala eta horrela aztertzea, iruditzen zait, ez dut konzebitzen horrelako egoera bat zerk eramaten duen, zertan oinarritzen denez, horrelako kongresura eraman behar da eskaera hori, ez luke fiskaltzak, ez? De ofizio egin behar horrelako ikerketa bat, salaketa bakar bat baldin badago ere. Imaginatzen dugu, beste edozein erakunde batean horrelako zerbait gertatu eta ez ematea ikerketa. Ez dago hor botere ekonomikoa, beti ez dela? Botere ekonomikoa dago, Elizak badu, oraindik ere ordaintzen dio estatuak Elizari ezakit zenbat. Pertsona bakoitzeko besteak beste. Mutako bakoitza batik. Errentan ez badezu espreski jartzen ez dezula ez dakit zenbat. Ez baina aparte, zu bataiatu edo bazaude alegia, zure izena balin badago Eliza Katolikoaren barruan estatuak diru bat ematen dio pertsona bakoitzarengatik. Hor daude immatrikulazioak, apostasiak eta bar. Ez da erreixa. Aposta zer? Apostata izatea. Apostata. Zuia joko aretu eratara, zaz berriro, ez? Nik uste dut hau dena Evaristoren errua dela, Lapoiaren errua da, zalantzari gabe. Regina, horregatek. Ez, hau ere ez da beraiena, tesa. Zera? Beno esan zizu Fullisena ez. Fullisena. Bueno, egia da gauza dagoen bezalaxe, kriston saltxa gerta daitekela, niri badatorkitalako zerbait. 1926 inguru horretan, ez dut oso ondo horatzen, bazegoen alako girotxo bat, ezta? Eliza hasi zen boterea galtzen, ze pasa ote zen ondoren, hori ere pixka despistatu eta harrapatzen hau asuntoak. Horrexegatik akaso, 2022an, oraindik ere kongresuan badabiltza bueltaka. Eta kasualidadez, kasu honetan ere, badirudi alderdi aurrerakoiak direla horretan saiatzen eta biltzanak. Garbi dagoena da, eskuina agintean dagoen enean eskuin edo ezker eskuin estilokoak, halako kontuak ez direla asko ikertuko, baina importanta da kontzientzia edukitzea eta gauzak ez ahaztutzea. Zapa honekin ezakin nora joango garen. 36 esan duzu, gogoratu naiz berriz ere marmota hiltza egula. 36 esan nahi du, 36 bat datorkegula berriro 2022an, marmota hildala. Esan duan bakarra da, gauza hauek oso egiturazkoak direla, ipatu dituzue botere ekonomikoa, azken batean agintean nortzuk ote daude benetan. Eta hori jokoan jartzen den momentuan, joko aretoekin bezala, nolatan ez da eskatu ziurtagiria orain arte? Alkola zerbitzatzen. Elizan eskatzen zen? Elizan ez. Guantxe pensatu, claro, gehiagia ez nahiz joten, baina Elizan ez zen eskatzen. Besterik Hemen ikerketa sakona egiteko gai oso interesgarriak pronostiko guztien kontra. Baina egia, Elizan zertatik, ez? Elizetan ez, joko aretetan. Eta jaunartzea zuazenean, orko kontaktu direkta.
Hor kontaktu direkto da, eriki haua eta ardua eta dena kopa berdinek ditu. Jaunatzearena aspaldi ez noa. Baina hori aldatu zuten, ez da? Hori aldatu zuten. Aspaldi naizela jun. Ez dakit nik garai bateko... Ogi zeruti... Banda sonora pixka jartzeko. Ez, aizue. Garantzazura joan gaitezke eta zuzeneko bat egin. Prebentzio neurriak egokituko zituzten, egingo zuten zerbait egingo zuten, baina egia da, ez? Beste edozein publikoan egiten den beste edozein ekitaldi ekimenetan eskatzen badute, elizan ere eskatu. 200 pertsona eliza baten sartu eta lehenengo bilatzak uretan da bedeinkatu, tak! Aforoa egongo. COVID. Bai, gauza da... Barkatu, esaten diate hemendikan ez agua bendita kendu indue. Hola, hori esaten diate. Hori bedeinkatu ez dagoia. Kendu zuten, 80. hamarkadan gogoratzen naiz, Santa Maria meintzan nire elizan, nire parrokian. Kendu zuten jonkia juten zirelako jeringila garbitzera. Ez zuen COVID-akin kendu duela, gerora jarri omen zuten. Bueno, hori! Santa Mariako Eliza, beste parentesio oso interesgarria izan da beti, batez ere Oteiza joan zelako bertara ez, nola da, beti esaten du nik igogailuko Ama Virginia, baina da, Ascension, nola da? Ez, Santa Maria da. Hori Santa Maria da? Santa Maria del Coro. Bai, bueno, esaten duten ez hor galdetu zitan. Igorri. Beste elizan da. Aldezterreko beste eliza. San Vicente, Barkanaza, Oteiza. Barkanaza, Oteizak eta Oteizaren eramunak. Norena dela diozu? Txilidaren arrautza dago Santa Maria. Arrautza ez, baina San Vicente dago Oteizaren piedadea. Hori diot ba. Orduan Oteiza, hau oso importantea da. Hau oso importantea da. Oteiza, bertaratu zelako eta galdetu zuten eta nun kokatuko dugu hau. Alde batera begiratu, bestera. Eta alde bateko lehio ikusita, hortxe. Eta orduan, fijatzen mazate, lehiotik ateratzen ari da. Arantzazuko garai beretsukoa dela esango nuke. Oso indartxu eta borrokalari zebilen Oteiza. Eta ala eta guztiz ere, elizak zeleko politak giren. Hoi esan behar nun, horko gozi politiena Elizarekin pregatu zontxesan ezuna Oteiza. Akustika bikaina daukate, izugarrizko organoak, eta badira leku baketsuak. Hor reif pare bat egiteko eharra, orain, eskatuko lukete, eta pasaporteri gabe, kontuz joko aretu egin hasi gara Elizekin bukatuko dugu. Bueno, galtzen ari ge aukera. Kolpez-kolpe Eliza batean hasi gaitezke. Guapai, utziko liguketan? Munila zer dago, hauen digan mandoan ikasten dabil, ez da bere kargo berri hartzeko. Trikulatzen dugu Buen Pastor. Vale. Kolpez-kolpen izenean jartzen dugu. Vale. Bueno, hainbat... Neoizko argiztapen batekin nik uste deneko... Bueno, jarraituko dugu. Esan dezak azken gauzatxo bat? Bota. Hainbat herritan. Ja, bota. Esan duzu resignazioa. Bota. Hainbat herritan, hiliz batzuk berrerabili dituzte eta antzoki bilaka dituzte. Egia. Azpeitikoa. Bilborrok, bera? Azpeitikoa ere da. Egia da, akustika, eginek esan duna. Akustika ikeragarria da, eta espazioak oso politak dira. Arkitektura izugarria da. Ez dut imaginatzen Santa Maria Basilika antzoki bilakatzen, baina, bueno, haizu. Bueno, zergatik. Gerta daiteke. Zuzan parrokiako kide zarela, egon proposatu rengo bila. Bai, ikusi nahi zaita guaen abesten, gainera, ikusi dugula tonu fina dukazula. Bueno, hasi gara hitz egiten. Eta gorko introa ikusita, igandetan zerbait adirazten ere, bai? Baitare. Meza, sermoia. Itzuliko gara programara? Ez egun nahi, bai. Bueno, esan duguna. Fundamentozko analizin bat. Bai, fundamentozko analizia ja ez dakit egin daiteken. Bai, derrek dauka. Hori esan behar, gure arteko ezinezkoa dela, horregatik aditu Emiliani joa izan ere, hasi gara abusuen ingurun, hasi gara, eta hori bai ezala, brometako kontua, eta hori bai ezala Eliza Katolikoa konpondu dezaken kontu bat. Maider Galardik horrek bai egiten ditula analiziona, gu saietzea. Zer hobetzen du kongresuan halako ikerketa batzorde bat sortzeak, hobetzen du, kontatzeaz gain, bazuk aipatzen zenun, erantzukizun individual horretaz aparte, modu kolektiboan edo egitura batekin ematen zaiela babesa kontakizun horiei. Ze askotan biktimek kontatzearekin bakarrik ez behar dute aitortza bat eta erreparazio bat. Eta kasu hauetan, Elizarekin zerikusia duten sexu abusu edo pederastia kasuetan, kasu asko zehatuta daude ja. Itxita daude, denboraz ez, izten dialako. Orduan,
halako batzorde bat egotea parlamentuan albidetzen du behintzat nolabaiteko aitortza eta errekonozimendua ematea, nahiz eta juridikoki askok ezingo duten bide bat sei. Orduan horregatik handa garrantzitsua Kongresuan Espainiako Kongresuan ikerketa batzorde hau sortzea, eta horregatik ere baduka beldurra Elizak, eta normala dan bezala, biktimek ere badute beldurra gaia politizatzeko. Hori izango da erronka nagusia. Nahiz eta alderdiek bultzatutako ikerketa batzorde bat izan, nola bihurtu gauza independiente bat, eta nola bai lana ondo egingo duna, espektakulo eta zirko politiko guztiaz aparte. Eskerrak Maiderrek botatzen dizkigula analisi onak, baina orain badakizu ze, Nafarro aldera goaz berriz ere, izan ere Nafarro way, jo, gaur inglesekin nago tope, on fire, on fire. Non da bil gure Jasmin? Bai, gure Jasmin Ultzam aldera joan da, ura bai dagoela on fire. Angilo Erdeka elkartean. Bai, herriko elkartea da azkenean eta guztiak biltzen garen lekua, ez? Horrela definitzen duzuzuk ez elkarte hori? Bai, niretzat hori da eta nik uste dut herritarrentzat hori dela, ez? Elkar puntu bat edo. Prestatu behar dugu kostrada bat. Kostrada izena dauka, labetik ateratzen dugunean, goiko geruza kostra antzeko bat duela. Horregatik deitzen zaio kostrada. Bai, aspaldian sortu egiten da Agoitzen, orain dela mende batzuk, sortu zen hemen Agoitzen kostrada kofradia, eta bere helburua zen berri ikustea berri. Bai, berpiztea baita ere. Promozionatzea. Biderria? Bueno, nik uste dut aldaketa desente izan dituen herria dela. Azkeneko 10-15 urteetan desente hasi da populazioa. Orduan horrek ekarri du herrian aldaketa handi bat. Eta hoxe, Ultzamaldean osorik ikusi nuen emozio hori da aste hondakoa, baina gogoratu amaika.eus Nafarroa. Brutala, Jasminen lana. Eta orain, zer lan gehiago? Etxon. Eta amaika.eus, baina zehaztu nahi beste saiok eta gau pasa bat egin daitekela Nafarroa ikusten. Nafarroa egiten, ikusten, gau pasa, egin, ikusi, gau pasa esan da urduri jartzen naiz. Ostra, zein jartzen da gehiago urduri? Tesando! Tesando? Tesa, esan zezo? Hau da, nire saioa, baina... Atala. Atala? Saioa ez da zurea. Hau da nire atala, baina ez dute zer prestatu, bale? Gode. Bale, Kito, moztu! Tesando soldatari gabe, hilabete honetan. Gure saioa dalako. Gainera gezurra da, ez dudala. Ez hasierako supertelenovela. Bai, zenaroak pagatzen digu. Bai, nigu, una barbaridad. Ikusten zuedena, bilardenak urrezko hortzekin, etorreko pasta. Bueno, esatetena, Tesak nahiko lan egin du, egia da, hasierako egin du. Naiz eta oraingoa ez, baina nik konfiantza guztia dukat eta badakit baietz, Ibaik bere lana txukun egin duela. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake.
Tira, ikusi berri ezuena, Kukai dantza konpainiaren erritu ikuskizuna da. Esango duzu zergatik ikarri duenek Kukai. Bueno, oraingoan, kamikazea katalean, gure gonbidatua dantzaria delako. Eta bera, Eneko Gil Alberdi da. Kukain urte pilo bat ibilitakoa, baina proiektu berri ez ere hitz egitera etorri da, eta guazen ikustea. Bueno, eskerrik asko, animatzeatik. Dantzaria, koreografoa, antzezpenetan ebai ikusi zaitugu, eta gero sartuko gea hortan. Herriko ereintza dantza taldean hasi zinan, gero Kukai dantza konpainiatik pasa, eta beste proiektu askotan ere ibilizea. Zema gauza, ez? Bai. Nere bizitza guztian zehar, nere albuan egon zerbait, ez dut imaginatzen bizitza dantzi gabe. Egia esan triste izango litzateke, uste dut, nere bizitza ez banuke hori eukiko. Azken finean bai bizi modu bat da, ez da? Dantzaz bizitzea azkenean bizitzeko modu bat da, eta nik uste jende askok ez du lauler, oso idealizatuta bezala da zerbait da, baina ez da horrela, oso gogorra da, gogorra. Plazerrerekin egiten duten zerbait da, baina badu bere sakrifizioa, bai ordutegi aldetik, egutegi aldetik, agendak, ibili beharra dena koordinatzen, ez dakat nire sekretario bat onduan dena antolatzeko, eta proiektu guztiak, eta emanaldiak, eta gaur zaude Parisen eta bihar Leitzan, eta horrengo gunean zaude ez dakit klaseak ematen bilagonan, baina Bueno, eta berez, gorputza etengabe zaintzen, ez? Ez dakit rutinan bat dakazun. Bai, rutinatxo bat badakazu, gorputza, fisiko kirantzeko, klaseak, baina azken aldian pixka desastre nabil, egia esan. Askotan, txaioetan eta klaseetan ere mantentzen ez du azkenean, lau ordu klase jarraian emateak, badu ere azkenean gorputza mugitze duzu. Edo antzerkia egiten baldin batzea ere, gorputzarekin lanean zaude, eta pixka lasaiago, bai 36 urte ditut ja, eta gaztia nahizu haindik, zu ere, badakit, bai. Gaztiak ea oraindik, dazkago 20 urte ez da ere, eta nabaritzen da energia pixka bat. Kukaien ebilina izan, bat urtean, 56 urte zibiliko nintzen, urte asko, baina duela 4 urte utzi nuen egunerokotasun batean baiekin egoteaz, jarraitzen dut, Oskara emanaldia ikuskizun oraindikan ematen gabiltza, eta erritu ere, eta bi ikuskizun horietan jarraitzen dut. Orduan hori erritu edo Oskara dagonean, gaiekin entzaiatu eta emanaldia egitera joaten ez beraiekin. Baina erabaki nuen, beste jende ezberdinekin lan egitea, proiektu berriak eta jende berria, eta ate berriak irekitzea erabaki nuen. Pixka kostatzitzaidan, ze bertan oso eroso neon, hemen herrian, txetikan ondizuten itzan lanera, ziurtasun ekonomiko banekan, baina oain ez berdin. Egia esan oso gustora nabil azken aldian, ere gauzak egiten, proiektu ezberdinetan, eta ez nahi zamutzen. Kukai epatu degula ere juntzinaten Max sarietara, eta horritze izan duzuk, ez? Bai, 2017an izan zen hori, eman ziguten elenko edo talde oerenari saria, sorteo genuen, eta nahi tokatu zitzaidan itzaitea. Y el Max al mejor elenco de danza es para Kukai Danza por Oskara. Estamos orgullosísimos de participar en este proyecto Oskara, que ha sido como un sueño hecho realidad. Y queremos compartir también un cachito de manzana con Miren Gaztañaga, con Itziar Ituño, con Gotzon Sánchez, y por la libertad de expresión, adierazpen askatasunagatik, y basta ya de boicotes asquerosos que no nos lo merecemos. Jarrai dezagun dantzan eta eskerrik asko. Egia esan oso recuerdo polita dakat, eta oso ondo pasa genuen. Talde guztia joan ginean, irusari eman zizkiguten, eta oso ederra izan zen. Dantza paradigma aldatzeko ez dakit, gauza berriak egin ditu, eta bide berri batzuk zabaldu zituen, batzuk bide berri hoien aldekoak edo izan daitezke, eta badakit horren oso aurka dagoen jendea ere badagoela.
Baina, bueno, Kukaiek gauzak oso ondo egin ditula, Jon Maiak oso gauzak oso ondo egin ditula, iritze zait, oso kudeaketa hona egin du, eta kriston lan egin du, iristeko dagoen tokira. Eta, bueno, Kukai, eta, beste konpainia mota batzu, euskal dantza, folklorea abiapuntutzat hartu, eta beste bide batzuetatik beste artistekin eta beste disiplinekin elkarlanen ibili gauza garaikideago batzuk egiteko, badago jendea, eta, egia esan, niri ondo iruditzen zait, kultura dago, elementuak dauzkagu, kulturako elementuak, eta horiek erabiltzea eta berrizatzearen oso alde nago. Eta aldi berean Kukaiek ere iruditzen zait gauza batzuk oso ondo egin ditula, oso ikuskizun ederrak sortu ditula. Baina gero beste batzuk ez zaizkiten beste gustatzen, eta ni bertan nago, eta jakin behar da hori egiten, iruditzen zait. Paradigma aldatu, dena bezala denborarekin aldatzen doa, pixkanaka eta garatzen. Seguro nago, aletxoa jarri duela eta jarraitzen duela jartzen. Bai, zalantzi da, noski, eta segurazki eman diete beste askori parada edo aukera edo gogoak ere beste gauzak egiten saiatzeko eta sortzeko eta probatzeko eta jolasteko. Gorputza gehiago ezagutzea, sariak, denetarik ematen dio, dantzak, enekori. Zuek dantza gustuko duzue? Bai, ez da? Bai, asko. Parranda nahi du. Aber sagardotegian segiten zuen. Tira, guazen galetzea enekori, nola ikusten duen gaur egungo dantzaren panorama? Ze niri interesatzen zait. Kukai utzikunetik egia esan Ika teatroarekin ibili nintzen, tombola lehenengo aldi izan dola aktorekin bakarrik lan egin nuna, akerraren pertsonai bat egiten dut, tombolero familia baten akerrarena. Mugitzen ari da, nik uste kultura munduan eta dantzan eta ikusita egora zein dan, jendea lanean dabil. Orokorrean nahiko guztakit zergatik, baina igual kultura bentzak antzokiak ez izkiguten itxi, jetxi zituzten aforoak eta gauzak horiek, baina bentzat lan egiteko aukera izan dugu. Iruditzen zait ez dela eztaren momentu txarra sortzeko eta gizartea mugitua dagolas, bai sozialki, pertsonalki, eta izan daitekela momentua gauza askori buruz hitz egiteko, eta bai aserretik edo ez dakit, suminduta, nekatuta, oso pozik ez. Sortzen? Alde positua bilatu beharko diogu honi ere, ez dakit. Berez, zabiltzate Belen Cruz, Oier Zúñiga eta zuzeu, ez? Egonaldi artistiko batean, Eresia deitzen dana, udalbiltzaren beka bat da, ez? Zer da proiektua, zer buruzkoa? Eresia proiektua, Oierren proiektu bat da. 2008an egin zuen Uarteko Arte Garaikide Zentroan egin zuen performance moduko bat. Bai. Eta hortan oinarritua dago. Hori da abia puntua eta hori eszenara eraman nahi du. Eta, doluari buruzko, berak egin zuen doluari buruzko performance bat, eta horren inguruan da. Ama bat hiltzen zaigunean, hiltzen denetikan aurrerako bide horri buruz egiten du. Ez da gauza oso dramatiko iluna izango, baitzik eta alaitasunetik, eta alaitasuna, dentro de lo que cabe. Ibiligera residentzia monasinan, uztailean, errenderin, lekuona fabrikan egon alditxo bat egin elkarreza guzteko, irailan egon ginen astebete elgetan eta bestatan zuolan, alzaroan ebai izan zuolara, eta urte berriarekin, egunero ja pieza bukatzera, eta handik lana badugu egiteko. Eta uste hori egokitu zitzaiola proiektuari, Eresia proiektuari bergaran zuola elgeta, eta egin barritu egonaldiak, eta irailera bitarte, 30 bat emanaldi dauzkagu udalbiltzara txikita daude udalerritan. Así que mugituko da pixka bat, haber aukera dezuen, etorri. Azaroan horretako dantzagunean, Fuck You Bertin sorkuntza koreografikoarekin hasi zinen. Izena da mundiala, jende guztiak esatiko guai eta kartela de puta madre da. Bai, hau abiatu zen lehengo urtean, dantzaz konpainiak eskaini zidan bere dantzariekin 3 astetako laborategi bat egiteko. Eta bertan, mugimendua eta dantza nola uztartu, ikertu nuen behaiekin. Eta sinitzen, erabiltzen audios desde Bertin Osborne, Judith Butler, Rocío Jurado, Félix Rodríguez de la Fuente... la pixkatola oso mundu, unibertso oso arraro bat. Eta oso esperientzia ederra izan zen, eta empoderatua
sentitu nintzen, nola esateko, tenga, jarraitu honekin, bueno, pixka bat. Eta Eusko Jaurlaritzak bigarren urtez atera du sorkuntza koreografikorako diru laguntza bat. Eta diru laguntza esleitu ziaten. Eta hortan nabil, lehenengo fasea egin dut Oiana Besga dantzariarekin, bigarren fasea nabil oran Koldo Arostegi dantzariarekin, baina bihatza hautsi du, eta Oianari deitu diot. Eta hortxe gabiltza, maskulinitate toxikoi buruz hizketan, nun Bertin Osborneren elkarrizketa bat, 7 minutuko elkarrizketa bat. Eta nabil entzuten hori egonaldi guztietan. Oso divertigarri, eta gero aldi berean konturatu nahi ere, maskulinitatearen animaltasun guzti hori, bukatu dugu benetan gorilak hartzen erreferente, gorilak hartzen eta fisikalidade hori lantzen. Aldi berean oso guk sortu ditugu testu batzuk, eta gure etikan, eta gure alde zaurgarri guzti hori mai gainen jarriz, eta pixka bat horren kontrapuntua bezala. Fase bakoitze bukaeran ari naiz egiten muestra bat. Egiten dela lana 2 astez eta 2 historietan ensaio moduan jendea gonbidatu eta erakutsi eta elkarbanatu iritziak eta holaxe. Daukat proiektu bat eskuartean oso interesante, aurrian estrenatuko dana. Eta aktore bezala gongo naizena. Ez naiz lantzari bezala gongo. Hau zer da, esklusiba bat? Super esklusiba, baina Baina, bueno, ya está, txinez ez zer gehiago esan. Vale. Bueno, azparez ez zer esan. Ez. Zen proiektu interesgarri sortzen diren gure Euskal Herri maitean, ezta? Eta, zein garrantzitsua diren, bai dolua, maskulinitateak, eta bestelako gaiak arte eszenikoetan ere lantzea, ez? Oso beharrezkoa. Hortarako da antzerkia. Bai. Bide batez, Heresia ikuskizuna zuen herritik pasako den egiaztatzeko botako dizuet webgunea. heresia.eusen sartu, eta ea sorteak zuen harri bitxi eszenikoa hau zuen herritatik aber pasatzen da, bai? Eta hau esan da, guazen azken zatiarekin, zati bihurriarekin, gure zati bihurriarekin, galera kamikazeak. Prest? Bai. Zein da gehien gustoko dezun, soinua edo hotxa? Birauriarena edo itxasoarena asko gustatzen zait. Zein da gehien gustoko dezun, ustaina? Patxuli usaila asko gustatzen zait. Patxuli? Kepa erraztik berdina zazun. Zein da gehien gustoko dezun, ehundura? Terciopeloarena, adibidez. Terciopeloa esaten da? Ileguria. Ileguria. Batxe egin dut. Zein da gehien gustoko dezun, zaporea? Garesti zaporea. En espero, erantzun hau. Langostino batzuk edo, nolako gauzak ere asko gustatzen zaizkit. Eta oso gozez zale naiz, baina bueno. Garesti zaporea. Zein da gehien gustoko dezun, instantania, irudia edo argazkia? Lasai. Nire burua instantanea zozita dago. Vale. Polaroid mugikor batzea, vale. Zure karazen bat, aitortuko zenidake? Ez que pila badaukat. Atzo nintzen lagun batekin hitz egiten, Jon Olivares aktorea zeona dagoen. Bale, zu ez izenik? Enekai deitzen daute lagun batzuk. Enekai, bale. Enekai, baina bueno, hola. Asko Gil deitzen daute. Gil. Zertan, zara superona? Empatizatzen. Eta traketxa? Alor zientifiko, matematiko, ekonomiko, guzti horretan oso txarra naiz. Bueno, adinaz aparte hori ere konpartitzen dut, bai. Sekreturen bat, aitortzerik bai? Musikalak usatzen zaizkit. Musikalak, zein? Sonrisas y lágrimas. Mary Poppins. Egitan, Julie Andrews asko maite dut. Bai. Zein da azken urtean gehien entzun dezun kanta eta zer iradokitzen dizu? Big Thief taldearen Mary abestia. Egin den negar abesti honekin dantzan, eta gogoratzen indun zerbait oso nostalgikoa eta zerbait benetan haurtzarorekin konektatzen zian abesti bat zan. Oso abesti ederra da. Pertsonalki zertan nahiko zenuke hobetu, sakondu eta garatu? Gustatuko litzaiake lasaiago bizitzen askotan, emozioak, sentimenduak eta gauza guzti hauek hobeto kudeatzen. Horretan habil, baina pixkanaka, hobetzen. Bueno, oye, pues... Ogito reclubera. Pero bueno, lo que hay, ya.
Pues, bueno, bai, azartzen nahi gea, eta, bueno, behintzat, konturatzen gea, eta konstiente gera gure emozio eta sentimendu eta jende asko ez da jarrai dezagun hori lantzen ere. Bai. Hala ere, sartzen ez, Heldutzen. Bueno, bai, maduratzen. Maduratzen. Zuretzako eredu edo erreferentea izan den pertsona edo kolektibo bat? Asko miresten dut, arte eszenikotan eta dabilen edozein pertsona. Benetan txapela gentzeko iruditzen zait, egia esan, naturalki ateratzen zaien zerbait dela badakit, baina Euskal Herrian horretan aritzea badakit ez dela erretxa, eta ez dakit, bai, edozein dantzari, artista... Egun ez edozein ez da, selektiboa gea, adina da, baina selektiboa gea. Hori da. Asko miresten ditut, Ainara Gurrutxaga eta Urko Redondo eta herrikoak dira desagu, eta ez dakit lan egiteko oso modu polita daukatela iruditzen zait, eta oso modu artesanalean egiten dutela lan, eta, hortxe dabitzala txerreke jarrakade baien lan aurrea, eta ez que ez dara, benetan ez daukadala erreferente hola zehatzik, ez. Juli Andreus. Vale. Ba, azkena, zer esango zenioke 5 urteko enekori eta zer etorkizunekoari? Ba, saiatzeko lasai bizitzen, eta lasai egoten. Eta gauzak ezain modu exigentean hartzeko, eta gehiago disfrutatzen saiatzeko. Eta esango nioke etorkizunekoari, eta txikiari ere. Oso harro nagola beretaz, eta listo. Asanda. Bukatzeko Eneko, aurreko gonbidatuak galdera bat utzi zizun, eta galdera da, barruko arropak erabiltzekotan eta kanpoko arropak kombinatzen aldituzu? Ez. Zero. Bai, zero. Igual, hola egunen batian, gaur pixka txukuna gogantiko nahi, ezkontza batean, noa. Horako egun bereziren batean, igual, jarriko nuke kantzontzillo berria ere. Ezagizu nun bukatuko ezun, hasi geu. Baina, ez arduratu kombinatzea, zori sekula esantan. Ba, listo, bukatu deu. Ba, zondo, ja? Ai, ikustez, eske, no era pa tanto. No, que va. Gustora gontzea? Oso gustora, eskerrik asko ibai. Bueno, oso ondo, ba, gozatu, bale? Ai, mi eskerri bai. Bai, zuri, musutxo bat. Bale. Aio. Agur, agur. Ai, moztu da. Ai, ama. Tu barkatu, nizan nahi. Zerbait eman dio zenturatu da. Zure zen un jarri filtro bat. Posire. Bai, ez ikutu gehiago. Vale. Ez ikutu, ez gea ez da hasi ere egin, Eneko. Zuretzako eredu edo erreferentea izan den pertsona edo kolektiboa? Jo, ez que leheni galderak bializia. Jo, ez esan hau. Ari zinean, utxune bat uzten, en plan, pentsako. Moztuko dela. Horrengo galdera da mito bati buruzkoa. Eta mitoa da, Euskaldunok ez dakigula aldakak mugitzen. Hori, egia alda zure ustez? Zu mugitza dituzu, ez? Nik bai. Nik ere, gazta. Nere ingurua mintzat jendeak ipurdia oso mugitzen du. Nire bai. Zoragarria, Eneko Gil Alberdi eta Ibai Fresnedo. Gogoratu, kazetaka, gidoi baxua, kamikazeak favorez. Hau ondo ikusteko, berriz ondo ikusi behar da, sartu hor, eta nahieran ikusteko dota. Leheno ekinek esan dut, zela gau pasa bat egin dezakezuek kamikazeak ikusten. Hori ere, aukera bikaina delako. Baina, saioaren amaiera aldera iristen ari gara, eta orain, benetan galdera garrantzitsua, egin berri zuet. Benetan baliogarria dana, benetan bizitza aldatuko dizuena. Euskal Herria independiente bagina, nor bidaliko genuke, baldin eta bidaliko bagenu, nik hor zalantza ditu dela, Eurovisionea. Garrantzitsua, ezin zenuten lorik egin, hori erantzun gabe. Gogora, ez? EH Sukarra. EH Sukarra nik irudikatzen dut, Norton. Bai, irudikatzen dut. Ba, nik sonakai bidaliko nuke, buruek estanda egiteko pixka bat. Ba, nik... Sonakai bada Galiziarrek eraman duten proposamenaren, hildo antzekokoa, zakit, kanta ezagun bat, beste... Sonakai dira hijituak, ez? Bai.
Hori da? Bai. Ni beste ezagunak egin proposamen direnak txoria-txori. Bai, txoria-txori beste beraien ganatuz eta oso polit joz. Zuzein, Ibai. Bai. Bai, aizan gama, venga, berdintzak dala, utzi nahi esaten. Dupla, txin mafiarekin eta leturiarekin denak batea. Osea, Europan izango zen... Muero. Por cierto, adunako sagardotean. Bideoklipean fijatzen hasi eta titaniazko upeloiek, non daude? Ez bada zabala sagardotean. Kontatu gehala, Miren, botazuk. Nik Kalakan eta telonera eurekin Madonna. Telonera ez dago Eurovisionen. Ensatun del coro. Madonak eraman zitun Kalakan beurekin eta orduan hori favorea bueltatuz, Kalakan eta dantzatzen atzean Madonna. Tazun aroa? Ba, nik chill mafia baino kupelarekin. On fire. Chill mafia etzen izango pixka bat txikili 4 bezala. Imaginatu, kupela, baino gero version chill mafia. Wow. Horre egiten dute. Eta de repente, Basque Country, 14 points. 14 points. Balor de 14. Bueno, gutxenez baditugu aukerak. O sea, independente... Uste dut alere zerbait eskapatzen zegula, Zeba? Ez gea, ez dakit, proposamen ona ez dago elaboratu. Ze Fermin Muguruza? Bai, ideia zaparrada bat botatzen ari, baina... Ez dakit, Donostiako orfeoia. Kalakan sagarra jo. Pensatuta gero Donostiko orfeoia esan dezu? Ez, humorez esan dut, baina egia da, hau gehiago laburatu beharko nuken kontua dela, Iruditzen zaitu Bueno, denik zea ere... maiz eta orfeoia, orduan. Ez eta aterako, nastuta. Wow. Baina hor zalantza sartu zait ezak edala orduan juneko Anestesia eta Euskadiko Orkesta Sinfonikoa. Esate baterako. Benito Lertxundietan anestesia. Bai. Bueno, kombinazio posible pide bat. Asko. Beraz, independenteak ez izateko arrazoia ezin du izan. Badaukagu nahikoa norbait Eurovisionera bialtzeko, nahiko aukera. Bai, hori badugu beste puntua. Nik uste dut, guazen bezalako fenomeno batek benetan erantzuten diola Eurovision beharrei. Guazen, ez? Bai, izan daiteke. Itxasoko... Bueno, nahi bale maduzue, badakizue, amaikara idatzi. Desak zerbait esan. Barkatu. Ez tontakeri batez, etorri zaidurura Laster estrenatzen dugula, ETV baten. Bai, zuri banak. Bai, hori, irabazi arte. Bueno, kontua da, hornetaz ari ginela, karetaren musika asmatu zen. Gasai, ETV bat esan du ja, bai? ETV baten zer? Zer estrenatzen da? Irabazi arte deitzen den serie bat, eta nire bertan nago aktore. Baina asmatu zeinek egin duen karetako musika. Zeinek? Chill Mafia. Bai? Bai? Jota, irabazi arte? Oso jotak ez dira, baina irabazi arte Aranga, hortxe utziko dugu. Publizitaterik egin gabe. Joan daitezke saltoka, eske jaio ziren, zerbaitetarako ez da. Eta, bueno, amaitzer gaude nahi dezu, ez da? Zeratikan, burun, pentsatu, ez da daukagu posta elektronikorik. Ai, kablea botaet. Posta elektronikorik ez aldaukagu jendeak iradokizunak bidaltzeko. Bai, noski, pila bat dauzkagu. Bat bota jendeak botatzeko. Bai, batez ere, kexak baldin badira. Kexak ez da Eurovisionean nor bidaliko lukete, zein? Ederki, idatzi mesedez, kolpez kolpe, ez dakit, asmatzen ari naiz. Urrengo saiorako korreo elektronikoa ez dute. Errexago da, sare sozialak mezu zuzenak existitzen dira. Zezarra nahi zen. Posta elektronikoa esan barkatu. Heldua, ardoa bezala. Sare sozialetan, hortxe botako dugu, jarri, kazetaka Eurovision. Hau, Andreari eskatuko dugu bideotxo bat ateratzeko momentu honetako aktuazio estelarrekin, korreo elektroniko hori proposatzen. Ze gertatzen da, korreo elektronikoa ez, Twitter, Swintzen eta Fronter. Kolpez-kolpeko sare sozialak badaukagu Instagrama, badaukagu Twitter kontua, Facebook orrialde bat, eta gauza pila bat. YouTube, eta nahi dute Tinder kontua ere. Eta Tinder eta Grindr kazetaka. Bueno, hori, nahi dezuena, baina nahi dezuena jakin. Grindr ez kanutuak egiteko. Eixen Baita, kasuantanez. Kanutuak egiteko gaitxarra? Baita ere baina kasuantanez. Kuadrilla! Ni bai zarkituta nagola konta hobetan. Miren edaki. Bagua zela! Bueno, kuadrilla, guain bai, benetan. Muxo asko, nalmazu idatzi, sare sozialetan. Aztu, elektroniko. Eta sare sozialetan sartu. Esan dakoa, bueno, zuen gudari
zena. Bidali posta bat, zigilua jarrita. Eta hementxe, amaikara. Ez! Bale, esan duten bezala, sare sozialetan bukatu inbar dagula. Agur, Fujisekin amaituko dugu, Kill Me Softly abestiarekin, eta gero pixkat musika gehiago arintzeko. Aio, kuadrilla! Aio!